Estu olimpikoa, eskerrik asko peña, Txiko bandera olimpikoa. Horain, goratu jatzen diko dugu, hemen beran, goratu jatzen diko zudor. Ikusek agurtu. Osondo. Ikusiak agurtu. Osondo. Bueno, taldeak ikusita lehia gogorrako da gaur hemen. Ikusei agurregin. Osondo. Xavier Bartzina, Ander Arburu eta Imanol Inza. Medianina ezagitzen izena. Eta Asiar izeneko beste bat. Urreko urterako datuak hobeto hartu behar ditugu. Marine, hauek umoretxu. Piperrak. Errak, piperrak. Xabi Gehiru. Julen Iker, Naiger. Eta laugarren ordezkaria azken orduan fitxatu duten atzerritar bat. Ezakit bere izena. Datuak emakera gordoa bintzatik zinemantu izen laugarrena, badaukazue. Bi neska eta bi mutiko. Talde misto beraz. Bi biderbi taldea. NC bat, hori hauek freskagarri eta guzti. Gogoratu da polizo bakarria horretu da. Beraz, Karramarro Uartea, Zakalatraba, Iparrateko, Arroskoa, Txogerrainu, Piperrak, Xabi Gehiru, Bibiderbi, NC bat eta NC bi. Karramarro Uartea taldea, zore mesedez, Karramarro Uartea taldea, kantxara. Izango duzen minut erdi, Saskioloiko eremura fuko da. Bi, demora! Este momento korrika ingo bakarrik. Ingo du korrika, zue baino gutxinez, 15 urte zarragoan beste norbaitekin. Bai.